Emeterioren pausuei bere seme-alabek jarraitu zieten. Zaharrenak, Pepek aitaren lekukoa hartu zuen. Hala ere, Emeterio ez zen erretiratu. Liburu dendaren atzera aurrera guztiak segi zituen. Urteak aurrera doaz, Emeterioren adina ere aurrera, eta apurke Pepe bere seme gaztenetako batek lekukotza hartzen edo laguntzen hasi eta hortik aurrera zerbait azpimarratuko zenduka ez. Emeterioren erabakia lehenengo eta behin. Semea laiziketa bialtzen du. Alemaniara eta hor inprenta barriak ezagutzen eta teknologi barriak. Pepe Verdes, Jose Felix Verdes geratzen da arduradun, badirudi berak hasieran ez zuela guztiz gogoko, beste ikasketa batzuk egin nahi zituela, baina azkenean hor geratzen da, ikasi egiten du Alemanian ofizioa. Eta Pepe itzultzen danean, Bigarren Errepublikan, Pepe da bihurtzen da editore. Bera bueltan kargo hartu zuen, aitari laguntzen eta aita ordezkatzen hasi zen. Aitita Pepe de pequeño también. Era. Hori bai. Aitite Pepe. Sí. Pepe, tu aita, Pepe Verdes. De ese sí que nos puedes contar muchas cosas. Trabajaba en la imprenta y allí podían hacer sus reuniones un poco escondidas entre Juanito Joraguerra, Luqui Arteche, Jesús Solón y él, los burukides, vamos a decir. Bilbon jente askok bazekien hor bildu egiten zirela, erabaki asko hartzen zirela hor, bai gerra aurretik eta bai gerra ostean ere. Nik gogoratzen naz, Aitita Pepe oso serio eta beti isil-isilik. Aitita zen, isiltasunean bizi zen. Osea, ez zuen berroba asko egiten. Esaten zuen nien zeo zer, zen como ba a misa. Emeterio behonio bizi zen, baina Pepe da burua. Eta hor, José Antonio Agirreren Entre la libertad y la revolución lehenengo liburu garrantzitsua. Esango genuke Peperen zuzendaritzapean. Hau da José Antonio Agirreren liburua Entre la libertad y la revolución. Hemen daukat bat, José Antonio Agirre izan da Aititaren laguna. Bere kuadrillan zegoen. Hemen dago José Antonio. Algortan bai. José Antonio Agirre zen laguna. Gainera, Emeterio hil zenean, José Antonio zen lehendakaria, eta orduan hemen agertzen da. Señores don Vicente y don José Félix Verdes, Bilbao. Mis queridos amigos, el trabajo intenso de estos días no me ha permitido siquiera acudir a los funerales en sufragio del alma de vuestro buen padre, a quien profesaba gran aprecio. Recibid mi pésame más sentido y transmitirle a vuestra buena madre, hermanas y tía. José Antonio Agirre, 13 de mayo de 1937. Eran íntimos amigos porque estudiaron en Orduña, en el colegio jesuitas. El reloj ese que ves ahí, es el regalo de boda de José Antonio Agirre a Aita. Pepe Verdes, bere jarduera klandestinoa zela eta kartzelan ikusi zuen Pepe Verdesek bere burua. Bai, nik horren beste ez nekien, baina nik badakit Aitita Pepe Emeterioren lana jarraitu zuela. Bai, egia esan, besteak beste arabasareak ere eduki zuen Verdes liburu dendarekin zerikusia, eta argi geratzen da, Verdes liburu dendan ez zirela bakarrik liburuak saltzen. Beste hainbat gauza ere egiten ziren asko debekatuak eta kartzela bidea zabaltzen zutenak. Azpikeri hauetan senide guztiak sartuta zeuden. Gerran eta gerra ostean, familiako emakumeek oso rol nabarmenak hartu zituzten liburu dendan. Tere Verdes, Emeterioren alaba, izenik ezagunena zen, baina ez zen bakarra. Urte gogorroietan emakumeak ere aipatu behar dira zure familian. Enkarna nahi dut nik hasteko aipatu. Izeko Enkarna, nagusia, bera izan da imprenta eta libreria gidatzailea. Ni gogatzen naz gainera Enkarna, imprentan eta liburutegian bera har zegoen. Enkarna arreba badirudi oso persona serioa zela, ezen eskondu, eta apur bat menpe egon zan familia horretan.
hemen daukat agenda bat, hemen da bere rekaudazioa a la prisión de Sevilla, a la prisión de Larrinaga. Liburuzka hau da, kontuak eramateko liburu bat ez da, eta hemen agertzen dira, zerrendatuta personak Marina, Xavier, zenbat diru eraman duten dendara. Diru hau gero, eurek antolatzen zuten, emakume abertzale batzakoak antolatzen zuten, korreo kalean zeukaten egoitzan, Teresa bera gazte-gaztetatik izen zen emakume abertzale batzakoa, uste dugu izeko enkarnaren eraginez. Eta gerra ostean, bera Bilbon gelditzen da, eta emakumezkoen sare bat antolatzen da, laguntzeko preso daudenei. Eta presondegietan, kartzeletan dagoen informazioa, Europan barrena zabaltzeko eusko jaurlaritzen bidez. Sarea osotu zuten 4 emakumeak izan ziren, Bitori Etxeberria, Nafarra, Itziar Mujika, Donostiarra, Delia Lauroba, baita Donostiarra, eta Teresa Berdez, Bilbokoa. Hor, esan behar da, Alaba sarea dela. Alaba zen Gasteizeko abokatu bat, eta berak gidatzen zuen isilpeko sare hori. Ardura guzti hori dendaren bidez egiten zuen. Dendara joaten ziren, askotan gehienatan emakumeak, emakume abertzale batzakoak. Araba sarea 1937an osatutako emakumezko sare bat zen preso zeudenei laguntzeko. Bere lehendabiziko helburua, gerra zibilean iparraldeko frontearen galeran EAJko eta Italiako buruzagiek Santoñan sinatutako bake hitzarmenaren kopia bat lortzea izan zen. Eta hori izan zen Alaba sarearen lehenengo eginkizuna. Lortzea Santoñako hitzarmenaren kopia bat. Eta lortu zuten, kontatzen dute eurak, kolkoan sartuta, eta gizon baten laguntzaz, Agustinen laguntzaz, pareja bat balira moduan pasatu zutela menditik muga, eta bera Bitori joan zala Baionara, eta eman zuela Santoñako paktoaren kopia. Hortik aurrera, ja, eskatzen zieten guztia egin zuten, eta gehiago ere bai. Preso guztiak atenditu ziren, movimiento militarren berri jasotzen zuten, estatuko gartzela guztietara bidaltzen zituzten janariak, bidaltzen zituzten arropak batzuk atera bebai kartzelatik garbitu eta barriro eramateko, eta posta. Horre kontatzen da Terek berak, Maite Orbe joaten zela muga pasatuz, presoentzako diruarekin Teresi ematera liburu dendara. Gero dituko izut. Esaten lagunduko dizut. Gabonak. Mugan, arazorik izan duzu. Ondo da. Kartzelan asko eskertuko dute hau. Poste naiz. Bueno, agur. Txoin. Torri liburu hau. Horrela ez dute ez da susmatuko. Isilpean joaten ziren, dendara, sobre batzuk eramatera, dirua eramatera, edo gauzak eramatera, janariak edo tabakoa edo gauzak, eta, barrukoa, dendakoa, batez ere Teresa eta Enkarna, bere aizta, horiek izaten ziren arduraduna gauzak hartzeko, gordetzeko, eta arduratzen ziren gero joaten zen persona horri liburu bat emateko, dendatik atera zedin, liburu bat erosi duen moduan, disimulatzeko. Emakumea izatea eta hori gauz horiek egitea, Emakumea eta puro machismo zegoen denbora horretan. Teresaren oinarrizko lana, bere bizitza guztian esango genuke egin zuena, dala presoen gana joatea, Larrinaga ezagutzen zuen etxea moduan, astero joaten ziren Larrinagara, presoei erropak eramaten, tabako eramaten, beste jenteak eramaten zuen dirua eramaten, etxeko liburuak ere
oparitzen zitzaien. Gero, Tere Berdez harrapatzen dute eta kartzelara doa bera ere. Nola jauzi izan, gertatu zen, alemanak Parisera sartu zirela, eta Parisen zegoen Jose Antonio Agirre, alde inban izan zuten handik, dana kaxatan eta batu zuten, baina badirudi kasaran bat edo batzuk behintzat geratu zirela atzean. Eta zegoen txosten bat, eta txosten horretan zehatzegi zeuden gauzak. Gestapok ematen dio zera Espainiako poliziari horren barri eta sare guztia jausten da. Eta handik ja nahiko maltratatu zituzten, Teresa eta Pepe Nebarrebak eraman zituzten, Bentaseko gartzelara eman zituzten emakumeak, eta gizonezkoak Porlierrera. 1941ko urtarrilaren 6an, errege egunean. Nik banekien aitita kartzelan egon zela, baina orain arte ez du jakin zergaitik. Hortxe dago, zuren izeko Tereren gutuna. Amari idazten dotzo gutun bat, eta esaten dio ondo gaude, mesatara joaten gara, ikusten ditugu Pepe eta beste lagun batzuk ere noiz behinka. Karta hau Las Ventasetik idatzita dago, Las Ventas Madrilen dago gartzela. Eta baita ere esaten du lagun baten bitartez bialtzen duela gutun hau, eta amaitzen du esaten nire kezka bakarra da zuek zelan egongo zareten. Ez dakigu nola, baina badakigu askok lagundu zietela. Askok. Esaten dugu asko izan zirelako. Batzuk preso egon zirenen artekoak. Beste batzuk langileak kartzelakoak. Beste batzuk, emakumen kasuan moduan, monjak ardura zeukanak. Teateraren historia oso gogorra izan zen. Kartzela, espiak, tratu txarrak. Ze gertatzen da zonek, heriotz zigorra eukie ban, ezta? Pepe Berdezek ez zeukan heriotz zigorrik, baina laurak hauek, Bitorik, Itziarrek, Deliak eta Teresak, laurak zeukaten heriotz zigorra. Ramon Revuelta abokatuak rekursoa egin zuen, eta gero beste movimiento batzuk egon zirenak edo, guztien artean lortu zuten heriotz zigorrak bajatzea. Emakume hauek salbatu egiten dira katoliko moduan, katolikoen artean espin ikusten andrasko batzuk hor fusilatzea, esan bidezko guztiz, 25 urteko kartzelaldia jasotzen du. Eta azkenerako heriotz zigor bat bakarrik geratu zen, hori izan zen, eurek esaten dute, Don Luis Alaba. Eta Alabako gizona bai fusilatzen dabe, 1953an. Fusilatu egin zuten, Bentasetik oso hurbil zegoen Kanposantoan. Eta eurek entzun egiten zuten. Gau horretan, itxaroten egon ziren, entzun arte, eta esaten du, arnasarik bezin zutela hartu, eta hori oso zehatz kontatzen du, eta gogorra da. Esaten du, no nos podían perdonar, Luis Alaba izan zela, heriotz zigorra hartu zuena. Bentaseko kartzelan egon ziren, 1954ko martxoaren azken egunera arte. Oker ez banabil, Mitxel, zu txikitan gurasoekin Donostira joaten zinen bizita berezi bat egitera. Delia Laurova ikustera. Aspergarria zen niretzat bere historia ezagutzen ez nuelako. Jakin izan banu nor zen Delia Laurova,